borroka maila handikoa. Stamford Bridgen, Londresen arituko da. Beti gangora iteko, zergatik azkeneko ligan 10garren egin zuten, eta oso urruti daude beraien ikuspuntua beste batzue diralako, eta nik uste Realak oso gaztea, arrobikoak biak ere. Bai, harritzekoa da, ez, azkeneko partioan biak batera ikustea, ez? Nik uste batez ere izango dela, normalean Inglaterra nola. Betisen aurka, eta hortxe partiako beste protagonista handia, Xabi Alonso, hasiko da bere ibilbidea Premier Liguen, Erneko Palmer, mailako jokalaria, goian estutzen, lerroa zeharo aurreratuta, ez da azken aregina Moises Kaizedok egin du, are hartzetik jaurtiketa, Ekuadoren jaiotako futbolariak, talde saldua Emirok, hortxe da Pedro Neto, bakarra dela. Erdiaketa, errematea, eta ozka, ezin, baloiari eutsi, Alex Remirok, eta gaur, Stamford Bridgen, Aston Villako jokalari horiak Morgan Rogersek, debuta duen jokalariak, erdieksi du bat eta utzekoa. Ake alatezaina, ezin baloiari eutsi Nafarrak, eta ezin hobeto ekin dio bere ibilbideari. Horrela post bat eman behar zaila, denok gera arrobizaleak, gero beste gauza izaten da beti, ez? Pitxaketak egiterako orduan, noiz arte dago. Ez galdu. Ez galdu, hori da. Askotan, azken unean, jokalari garrantzitsuren bat kentzen dizute Erne, jaurtiketa, eta gutxigatik ez da baloia ate barruan sartu. Hegaletik barrualdera jodu Ander Barrenetxeak, jaurtiketa pozoitsua egin du, zazpi zemakiak, eta unean Pedro Neto, jokaldia bizitu nahi, ondoko marratik, ez dio Pedro Netok. Area barruan, jokatu zuen, bere herrialdearekin. Eraso ezkeraldean, Palestra, pase area barrura, abantaila osoa. Alex Remirok du jokalaria da, eta gol desente egindakoa da. Erne erdirak eta aldaratzea Fofanak, eta azkenean Robert Sánchezek harrapatu du baloia. Nioen hori ere nahiko du Realak. Zailertik gora, ez bakarrik Sutsic, Akekubo arean sartu da Japoniarra, jaurtiketa, oso kaskarra. Zulo bat zaukan, Jaurtitzeko eta erdiratzeko aukera ere, bai, azkenean lehenengo abagunea baliatu du, baloia sarean. Pasea aurrera, bikaina izan da pasea, erdiraketa eta azkenean baloia alderik alde, ertz batetik bestera, honik atera da Reala, oraingo honetan Morgan Rogersek ez da berriak futbolean, eta Espainiako ligan datozen aldaketak, barrarekin lotuta, epailen aldetik aldaketak egiterako. Hango taldea. Eta hortxe hasiko da, Xabi Alonsoren aroa Premier Ligako aukietan. Xabi Alonsorena eta Arbeloaren ere bai. Akekuok falta atera eskerrez, baloia zuzenean esira, aurrera jarrituko du Kubo, bikain, eskuinez egin du erdiraketa, eta bigarren jaurtiketa arriskutsua txuri-urdinentzat, Jon Martinek egin du, gelditu bikaina Robert Sánchez atezainak. Bai, hor garrantzia zen imate zaion ikusi behar da baita ere, hori txapelketa beraiek erakutziko digute. Lantaldea ondo kudeatu behar dela, minutuak eta banatu, eta hori bezain garrantzitsua lesioak ez azaltzea, eraso bat egin eta gero, eta aste asko izan zen, rekorte bat, baloiari eutsi, bueltardia eman, jaurtiketa eta beste aukera hon bat. Kaldi loratua, bai, azkenean, baina eraginkorra azkenean. Hiru aldizkinoa egin du, ez? Eta ez zuen... Taldea trinkotzea, joan zen demoraldian, Espainiako ligan gol gehien jaso zuen taldea izan zen Reala, eta historikoki hori ez da aurrera egiteko. Demorarekin talde modlagarria bilakatu da. Jokoan, baina bai partia kontrolpean nahi du, markailuan aurretik dago, pixkat itxaron. Gutxi azaldu da erasoa, baina aukera eman dio beste jaurtiketa bat, aukera ona Realaren laugarrena dagoeneko eta gola, gol bikaina. Jaurtiketa ona nioen beste behin, min handia egiten ari dira, iristen diren bakoitzean Matarazzoren jokalariak, eta ze zartako eman dion baloiari. Jon Mikel Aranburuk lekutatik ez da ohikoa, eskuin atzelariak golak egitea, baina ikusdazue erintzeko gola Stamford Bridgen, oraingo salbiste onak Londrestik, Reala maila ona ematen ari da. Izan ere, zuek, Juanan, Arrasaldeon berriroren 1987an,
Romaridan Atletico Madrilen aurka kopa irabazi ondoren, baina kasualidadea aurten ere gauza bera gertatu delako, taldeak Jose Mourinhorekin, Liga jarraian irabazi eta 50 urte zeramatzan Londresko taldea nagusi eta gaur bezala golegile atzelari bat, gorriti, orduko hartan, 2 golak berak egin zituen. Bueno, baizako atzelari hasi dira golak egiten da, ez da txarra hori. Maila handikoa, oso handikoa, ezkerra, nabaritu zen. Risek eta berriro ere, goitik erraztasunak partidaren hastapenean bezalaxe, eta Realak gola irentzi egin du, esan daiteke. Lehen zatian bezalaxe, Morgan Rogersek egin du bat eta usekoa, bigarrena, Joao Pedrok. Erraz. Gauzak erraz egin dira, ez? Hobeto egon behar du, ez? Gauza bada, bakoitza bere lan ondo betetzea, baina gero baita ere, inguruai ondo zeitzea, ez? Laguntza asko eukitzea inguruak, eta bat, baloia daukana beti. Erne, berriro ere barruan Chelsea, beste aukera bat, ondo orain, bere zutoina, ondo babestu Alex Remirok, aurtik eta Joao Pedrok. Ligako lehenengo partiduan egongo direnak. Cole Palmer eta Rhys James atzelariak egin du jaurtik eta kapitain lanetan. Normalena hori izango litzateke, gero bestela partidak oso sakabanatuta daude, Erne, jaurtik eta alegina, arrisku bizia sortzen ari da bigarren zatian, Joao Pedro Brasilarra, eta lehen jardunaldi honetan euskal talde bakarra izango da gaur. Alabez, Bournemouth kokatzen ikusita azken bi denboraldietan, zoragarria zen taldea, malo gusto. Frantziako selekzionari da. Bitartean, Cole Palmerren saiakera, baloia langa gainetik kanpora atera da. Azken unera arte, Manchester Cityk fitxatu nahi du Mikel Aranburu. Oskarson, pase atzera, aukerako baloia, Mikelentzat. Galante zingo ditu lehenko baloia balora botatzea. Barrenetxea eta azken jaurtik eta Carlos Solerrek egin du. Nola hartuko zuten Enzo Fernandez eta horregatik. Agian armailetatik ere zira. Bideo nahi du. Bai, 28 urterekin. Sakon pasea, Joao Pedro berriro ere bakarrik geratu da. Eta errazegi ere, orain honetan gola, jokalari brasilarrak zuloa usaindu ikusi, eta hirugarrena iritsi da Stamford Bridgera. Azken txampa zaila izango da Realarentzat. Bai. Eta hasta que gola egin duena daukan, o pase egin duena daukan. Pasea zoragarria da.